Gaurko musika zuzenean telebista saioa monografikoa izango da, eta bide horretan Gatibu taldea izango da gaurko protagonista nagusia. Martxoaren 28an eskaini behar zuten emanaldia bertan bera geratu den honetan, taldeak data berri bat iragarri du kontzertu berezi honetarako, urriaren 31. Datorren erreportajean taldearen iraganaz, orainaz eta geroaz aritu gara Aimar Gaizka eta Alexekin, eta taldearen diskografiari errepaso bat emango diogu laburrean. Gaurko musika zuzenean telebista saioan, Gernikara etorri gara. Gatibu taldeak 20 urte bete berri ditu, eta hori ospatzeko kontzertu berezi bat emango du. Alex, Aimar eta Gaizkarekin elkartu gara hemen Astragunean, taldearen iraganaz, orainaz eta geroaz hitz egiteko. Gatibu taldeak 20 urte bete ditu sortu zenetik, eta Miribilan ospatuko du, Bilbon. Martxoaren 28an eskaini behar zuten emanaldia bertan bera geratu den honetan, taldeak data berri bat iragarri du kontzertu berezi honetarako, urriaren 31. Data aldatu den arren, emanaldiaren espiritua tinko dirau. 20 urte pasat dire eta konturutu gara, eta horregatik bentzen gendu, fetxa bat egingo eta disfrutu gengo. Honen 20 urte horrenan resumetxu beten gugu geuzako, da jaitxu beten gugu, baina ez eten bat edo geldialdi bet edo alako, ez 20 urten joguz eta bat abestik gauz, eta hori motibo bada celebratako bai, eta jake musikera dediketan garen, da musikin jogun, zego beto abesti batzuk abestu eta jentia disfrutu baino, ez da. Bida, gure txokolata die izango da, kontzertu. Toki aproposa iruditu eakun, Miribila batez kokapena gaitxik dagoelako Bilbo erdigunetik gertu, jendea oinez joateko moduen, bere plana egin Bilbon eta oinez joateko moduen eta apur bat akzesoak errezak izetie. Eta horregaitxik Miribila proposa irudituakun bai tamaino aldetik eta beste alde guztietatik. Eta, pausu bat aurrera motibe bai, foro handiko toki bat eta da salto ditxie. Eta hori erronka eta apustua. Emanaldi honen atzean badago aldarrikapen argi bat. Euskal taldeek bere tokia behar dute, edukiera handiko guneetan ere. Bai, dudabarik, gu urte askotan joana gara olako kontzertu handietara eta ia beti kanpotarrak izan dira, ez? Badaude euskaldunak ere, ikusi dugu Fito, ikusi dugu talde Extremoduro, olakoak ikusi izan ditugu areto nagusietan, ez? Baina ia beti kanpotarra dira. Eta esaten dugu, zergaitik ez, euskal talde batek olako tokia handi batean jotzea, ez? Azkenengo esperientzia berritzarrak ekin da. Eta, olako euskal talde bat, euskeraz abesten, olako Miribila bezalako areto handi batean, nik uste dut hori zerbait garrantzitsua dela, ez? Guretzako eta nik uste orokorrean euskal musikarientzako da euskal kulturarentzako, ez da? Gatibu taldeak sarri jo izan du jende multzo handien aurrean. Hiriburuetako jaietan, ibilaldian, honakoan aldiz, taldea eta bere kantuak izango dira protagonista bakar. Bai, guk pentsetan dugu balioa eman bilakola, euskal kulturari orokorrean eta euskal musikari. Balioa emateko azkenean jendea ohitu behar da, kontzertuak ordaintzera, sinema ordaintzen dan moduen, edo antzerkia, edo beste, ez dut esaten, doainik ez direnik egon behar kontzertuak ez, baina ohitu behar gara gure kultura kurtsoa zaintzera, eta horretarako, gu pentsetan dugu, segaitxik ez, olako leku handi bat hartu, alokatu eta sarrera bat jarri denon esku dauena, gitxi gora bera, ez da sarrera ikaragarri bat bez eta zezin da. Sarrera eskuragarri bat eta segaitik ez, Miribila bete eta beste talde askok bete desatela. Balio du gure kulturak hori baino gehiago. Izen dizela Miribila referente bat danantzako, etorkizuen edo, behek dan moduen edo, izen dizela kultur referente bat
datozen taldientzako bai. Bai, niri biabek edolako leku handizek, erabili bidi eta gure jaizetarako erabili, ez bakarrik beti herriko jaizetan eta betiko testu inguruen ikusi euskal taldiek, hortipe ondo ongo litzeke beste pausu beten moti. Bizitzako txeko dizpilutik ikusten Hogei urte joan dire, hogei aste buruten Lekueko estalak male Gatibu taldea sortu zuten 4 taldekideek irauten dute formazioan. Gauza onak eta txarrak bizi izan dituzten arren, taldearen bizkarrezurra sendo mantentzen da. Talde gutxik lotzen dabe alkarregaz mantentzie, gainera hasierako guztiek izete bardinek, ezta? Hori bakarri Rolling Stones eta beste gitxi hau lortu dabe. Eta gu bide horretan goi ez. Pero beste 20 urte beholan egotia. Rolling Stonesek egin badeu, zera etxik ez guk, Talde hona da, talde hon bat da lan itxeko, bai. Odol transposio bat lortzen magozotik, egin dau. Zu pentsa hori, duela 20 urte ezagutu ginela, ezta? Dudan izan nahi bizi izan ditugu gure... Ezagutute lan, biek, ezagututa lan. Ezagututa lan, bai, baina laguntasun hori handiten joan da, gauza asko pasa dugu 20 urte hauetan, gehienak onak, baina txarrak ere. Eta hori dudabarik egiten duena da gure artean sortzen du lako binkulo handiago bat, ezta. Elkar bizitza eramaten ikasten duzu, besteak apur bat nola eroan eta apur bat olatua surfeatzen erori barik, oletik erori barik. Eta, bueno, sekretu hori da, azkenien elkar ezagutzie eta pazientzia askoaz aurrera botati eze proiektuak merezidu dau. Eta orduen da, nogara konstiente proiektu hau iztik suposatuko lekena eta pena asko emoten dozku, eta orduen gehiago konpensetan dozku proiektuagaz aurrera jarraitzi, bai gu gaitxik da bai jenti gaitxik. 20 urte hauetan guztietan 8 disko kaleratu ditu bandak. Diskografikoki 2 urtetik behin izan da Gatiburen disko bat. Sorkuntzaldetik taldea osasuntsu den seinale. Bai, erritmoa garrantzitsu da, naiz eta batzutan esklabo bihurtzen zaitun bi urtero disko bat egiteak, ze bestela jendea pizka bat otzitu egiten da. Guk jarraitu dugun erritmoa gitxi gora bera 2 urterik behin diskoa grabatzea izan da, ondo indogula pentsetan dut. Eta orain hurrengo diskoa ez dakigu noiz etorriko dan, adibidez, baina espero dugu jarraitzea dinamika honekin. Eta jendea ez otzitzea, jendea pizka bat mantentzea hor beti tentsinoan baina momentuz niri bian zentratuta gaudenez, abesti berriekin ez dakit noiz aterako diren. Baina gogoak badauz, beti da zuzen. Eitxeko edo pentsetako beti da zuzen. Gogoa dekogu batez beze, azken diskoak apur bat deskubrimentu bat izan dire, ekoizle aldetik, toki berrietan grabatzea, pizka bat zabaltzea, gure abanikoa, eta bidaiatzea, eta hori egitezen oso motibagarri da. Eta ikustea zure abestiek beste sonoridade bat hartzen da dela, eta beste empake bat, beste aire bat, ezta? Eta horrek asko motibatzen gaitu aurrera jarraitzeko. Baina adibidez gogoa asko ukiko genke, beste nonora joan, beste nonogaz grabau abesti sorta bat, edo beste batzukin. Azkenean oso esperientzia berazgarri da, eta oso motibanti. Hemen nire gelan sartu den hauni, kantak burusik ezten bakarrik, zuek kalien egongo sarie, zeia ez nau WhatsAppeko taldien. Ezberdinen azeta badakit, da zer ez gehiago ez gitxi hau, bardin zure... Azken lanetan disko txikien aldeko apostu egin du taldeak. Singelen garai hauetan kantu bakoitza mimatu nahi izan dute. Kantu bakoitzari
bere lekua eman zuzeneko kantu zerrendan. Nik uste dut, hau etorri dela orain gaur egun dagoen tendentzia baino lehen. Guk ikusten genuelako errezago zala guretzako funtzionatzeko era, abesti gitxiagotan konzentratu, azkenean ezin dituzu abesti guztiak zuzenean defendatu. Nik uste dut gauza desberdinen multzoa dela eta azkenean ikusi dugu formula horrek balio duela. Eta euskalo, agian hurrengoak bakarrik 4 kantu dauzka. Nahi dut, eta hori bai legoke gaur egungo filosofiarekin gehiago bat egin da, ezta? Gaur egun singela ateratzen da eta horrekin urtea egiten dute talde askok edo bakarrelari askok. Behin aurkezpen hain zuzenekoana, handik gehiagiri abeltzuzunin, gurreko jasozenin, ja erabakitzezu zen bajo, zelan jo, tartetan, eta bai sartzen die sarrakaz, repertoriuz gai izunin da sarrak eta barretxek ondo doazen inoren artien, jantzi egin da gana, eta barretxek edeke euren tartia, zikeran, principala, gero abesti investigi. Abesti gutxi egitearen arrazoietako bat bai hori izan. Segaitxik egin disko handi bat, gero penien mongozku ezin joti kanta guztiz, badakigu zailtasunek egotik, zailtasunek. Zu autozentzuratzen zara, zure kantu guztiak ez jotzeagaz zuzenien, orduen abesti gutxi eta horretatik gehiena abestu alizetie kontzertu baten. Hori izan gure asmoa edo penien moten dozkun, kriston lanain abesti horrek sortzen, grabatzen, eta gero ez joteko zuzenien, ez? Azken diskoagaz adibidez, ize kantu guztiak joten gabiz kontzertu danetan. Ze, motiba hoitzen gaitxuen kantari, hau da guri benetan oin ondo datorkun musiki egin duguna eta hori nahi dugu jo da horregaz disfruta, orduen horregaitxik da bai abantail bat abesti gutxi grabatzea. Musikalki garapena izan duen taldea izan da Gatibu. Rock arima bertan da hasieratik eta gaur egun ere bertan mantentzen da. Baino taldea ez da itxi musika eragin berrietara. Bai, naturaltasunez musikarekin jolastuz, hori izan da gure filosofia beti, gauza oso kalkuleo handirik barik, datorrela, ezta? Etorri da, oin elektronika apur bat sartuko guze, gogoa sartu diako, ondo geratzen da, eta ben gaurrera. Eta aurrengoan ez dakiz zer, aurrera, ez kalkuleta, lehengo gu disko bat, oin giro bat emongo gu da sintetizadori esatzen hasiko gara, eta ez dakiz zer, da paz elektroniko batzuk. Ez da, sortzen da, sortzen da. Eta hori da, azkenien naturaltasunez musikiegaz jolasten ibiltzie, eta urteten da urtetie eta ongi etorri zizetie. Ez dakit, txisteko misterio gehiago. Zue, infernurez oazie! Gatibu taldearen kontzertu bakoitza festa handi bat da. Alaitasuna eta dantza nagusi dira saioetan, eta ez bakarrik agertoki gainean. Hori galderi beti dira, rock dance. Alexek rock dance. Rock dance, esan genduen egun baten, ez? Eta katxondean hartu genduen behar, azkenien, bai, ze badeko beren rock toketxe, badeko jantzan egiteko, deko ingerra, deko dultzurie, deko... Alexek edozein estilo dantzagarri bihurtzen dauz, beraz, folk dance, rock dance, pop dance, dana dance da, Pop dance, pop dance. Dance, azkenien. Oinarrize rokadala argi dau, segur roketi gatoz dano. Gure ama musika roka izen da. Eta jarraitzen esan nahi dut, eta hori guk roka badaukagu, oraindik barruan zainetan, baina zer pasatzen da, mundu guztiari pasatzen zain bezala. Urteak aurrera joan ala, gu ere pixkat aldatzen gara, gure musika
gustoak ere handitzen doaz, edo bide hori zabaltzen doa, eta egiten duguna da, gustu horiek gure musikan sartu, eta zerbait oso naturala. Koketeo libre. Hori da. Taldearen arrakastaren sekretu bat bizkaitarraren erabilpena izan da. Ez ziren lehenak izan, eta ez dira azkenak izango. Zalantzak izan baziren erren, bizkaitarraren erabilpenak nortasun eman dio taldeari. Gauza batzuk bai, egon ziren, adibidez, Jon Maian abestetxe musasun musitxue. Gipuzkoarrak ere egin egon zan, da bizkairaz oso gitxia abestute egon zan. Da guke, gara ez gendun kontu, guke hartu gendun erabakitze holan egiteko, geure hartin holan txik onduen egin duguleko. Eta naturaltasun bat barrein, naturaltasun baten barrotik urte ban, geure bizkai erie abesti. Eta, bueno, zubertuk gendun, musturrek sartun da abesti jata gendule. Eta, bueno, bizkaira sartu zen, eta sartu zen ondo. Orduan hortik postu edo egin dune, edo, bueno, egin konturetu, postu denik, baina saskuen, hori arronki, hori hartute, konsientziz hartute, bosak enduen, bizkaira sartagu, eta bide bada, eta gero euskeri da, ondo. Eukin gendun bilur bat, beti bizkaira, oso lokala izango dan geuse bat, Joselan erabiliko egun, mundu guzti batuera erabiltzen da benien musiki roka edo zerretxeko, gu bizkaira gaz, oso mugatute egongo gara. Zergaitik ez. Zergaitik ez, hori da, zergaitik ez. Gozotasun bat tegaz tratatzen saiatu gara bizkairi, apur bat musika elementu bat gehiago izango balitz moduen. Aprobetxatzen dekon onura eta, bueno, gure alde egiten beragaz, ezta? Eta azkenean ez gauza bat gurea, ez bizkaira danona da, dana euskalki guzti dira danonak, erabiltzen da esan. Aberaztulik bizkaitarra, kanpoko beste esaldi edo esan nahi batzukaz, ezta? Eta bueno, bitxu, bebai ikesteko jentiek ikesi izen, bebai gure euskalkiko gauza batzuk, ondo etorri da, ezta? Zeraitik ez. Gatiburen diskoetan izan dira zenbait lankidetza. Fito eta Robert Extremoduro euskaraz abesten jarri zituzten lehen diskoetan. Erdal giroko musikariak euskarara ekarriz. Gustura hartu bien. Erronka txuetik izan ebentzako bai. Horra hartu bien, bintzez. Errobak eta Fitoke erronka muden hartu bien. Zozia diferenti egin. Horrepen barruen ilusinu bat sortuan. Eta horregaitik egin duzen hain arrez geuzek eurekaz. Taldien musikie entzuten egoten ziren, ze eurek be grabatzen egon ziren justo gure inguruan ez, beren diskoak. Eta entzuten ibiltzen ziren Belarri, Gazor, Apurruete, Alloro, eta pentsetat erakarri basela musiki, gure musikik erakarri basela. Eta musikalidadi, euskeri musikiladi horrez. Ezkendun insistidu behar izen eurek kolaboratzeko, ize eurek esaskuen. Lehenengoan esan, oie, ya cantarías... Oh, claro que sí, joder. Lehenengoan esabien baietz, euskeraz. Euskeraz, bai. Baina, materiala gustatu zitzaien. Ondo, txau. Bat, bi, hiru, lau! Azken garaitan taldea postu berezia egiten ari da Euskal Herritik kanpo jotzeko. Madrilen, Galizian, Salamankan edo Murtzian izan dira azken indioak diskoa aurkezten. Esan dugune, evoluzio bat da taldeena eta kanpora urtetik beti de evolutiboa, ez? Kanpoa jotie, jente barrezek, leku barrezek, eszenario barrezek, bagoida barrezek. Horrek sortzen dela buruet taldien biztu egin dut taldien, abentureko grin hori nio mantentzen da taldietan, ezta. Orduan importantzia guretzako zabaldu apuruet, eta klar, Espainia dago hemen inguruen, eta hizkuntzieraz, ez euskera izen, berbainka, berda zein kienez, komunikazioa sortzen da gehiago, ezta. Eta erronka buen lehenek hartuko, naturaltasun baten sartunde, zelan, urtetan goi zen, eta borka profesionalangoa zen, zabaltzen. Gero eta gehiago izatea
Espainiar estatuak gure eremu naturala bai, zeraitxik ez, ezta? Azkenien, naiz eta hizkuntza desberdinekin, ulertzen gara, badeko hizkuntza eman komun bat, komunikatu algaela, da gero guruk eskaintzen dugun produktua, musika, euskeraz da. Beraiek gero eta zabalagoak dire euskal kultura euskararekiko eta... Urriaren 31an Bilboko Miribilan eskainiko duten emanaldia ez da agur kontzertu bat izango. Taldearen musika bideak jarraituko du, erronka berrietan murgilduz, musikaz gozatzen jarraitzeko. Miribilatik aurrera aurreko geltokire. Eta gero esan duguna, jarraitu nahi dugu musika egiten, bilatu bide desberdinak, toki desberdinak, estudio desberdinak, ekoizleak, finean musika egiteko beste bide bat, gurea, baina beste tokitan. Eta horretan jarraituko dugu, ez dakigu zehatz-mehatz zer egingo dugun, baina ideia txiki bat dauka. Motivazio barrizek topeu, hor jarraitzeko, beste hainbat urtetan alba dugu. Eta azkenean salegoari opari bat emon, eskerrak emonez horregotea gaitik 20 urtetan eta beraiekin ospatu azkenean ospakizun bat izango. Bilotzetik. Astrako elkarrizketa amaitzean, Gaizkak, Aimarrek eta Alesek Gatiburen disko guztien errepasoa egin digute. Disko bakoitzaren garrantzia aipatuz laburrean. Besoramena haitie izugarrez izan, lehenengo diskoa gurie. Batu inginen idea baten barruen, da ilusioa jesuen zeusek grabeti dano batera eta lortu gendun diskoa ateratie. Bizkaia zen gendun, zingela mosturek izan zen, ondo urten eman, Bizkaia ondo hartu bien. Bera zingela besoneo iban, ez da ikzeile bete dazpa gaine egon lehenengo puestoan Euskadi Gaztean. Eta, izan zen, benetazko milagro bat izetin, ez? Talde barrez izan zen, boom, dinozulez boom, iban, egiz da. Eta, beste histori baten sartzen izan, ez da. Disko Infernu gure bigarren lana izan zen, lehenengo lana solamena oso arrakastatxoa izan zen, eta ondino apur bat mareatuta geunden diska horrekin. Eta, klaro, bigarren lana beti izaten da oso zaila. Lehenengoak arrakasta daukanean, bigarrena izaten da, eta orain zer. Eta, horre gauza esanguratsuena edo lan azpimarratzekoa izan zen adibidez gitarren tratamenduan, konposizio prozesuan, gitarra bakar bat, linea bat egitetik, lehenengo diskoan soramenatik, hemen Disko Infernun 2-3 linea egiten genituen, zabaldu zen apur bat, konponketak egiteko era. Alde batetik agertzen da gatibu oso rockeroa eta beste alde batetik gatibu oso bestelako musika egiten duen talde bat, ezta? Hirugarren diska, nik uste dut, bigarren diskagaz duku genuen olako, nola esan, lehenengo diska oso goian egon zen, bigarrena pizkat jatzi zen, eta hirugarren honek egin zuena zen gugan ilusioa da, eta piztu zuen ilusio handia eduki genuen lan hau egiteko, eta nik uste horra ziziala hor jarritu zuela Gatiburen ibilbideak nahiko potentez. Bizitzeko gogoa badago hor, ezta? Bizitzeko gogoa kantu hori orain ere jotzen dugu, nahiko kantu hortik, baina hori esango nuke. Eta gendu diskoa zuzenekoa, eta tranquilu, abesti. Eta, hori zen guretzako, zer, koño, potente, sentitzen ginen esan genduen, ondo nao, ondo gauz, ondo zauz, bani, grabetako moden gauz, gukide egun dokumentu beti horretzako, grabatu genduen grabete zuzen bat, audio eta bideo. Grabe genduen Bilbon, Donostin zau ezen, Durungon, Antzoki zen, eta Gerniken. Hori diskoa dau, kultuari dau, dauena da, eta bakoitzak garabak egin duen ez, dauena gazko gugu, ondoen dauena hartu gugu, reala izan dizela. Azkenien sonetan dabelak,
besteko inungo trukorik, eta, bueno, zuzenien nolan entzutik talde bat, noberari guztetea, ezta. Hori izan, abenture diferenti izan, asko egin duen horrela. Zazpi kantoietan izan zen, gure lehenengo apostua disko labur bat egitearen alde. Ikusten gendun desgaste handia zela 10 abesti sortzeko, eta esan gendun, 7 abesti, 7 kantoietan. Formula hau, uste gendun, egoerarekin oso ondo zijoala, eta 7 abesti nahi genituen aprobetxatu zuzenean, ez dakiz ez izatea esfortzu handi bat estudioan, eta bueno, disko rockero bat, toke dantzagarriekin, hor dago Gabak Zerueri begira abestia oso garrantzitsua izan zela gure ibilbidean, oso abesti funkia ikutuak sartzen hasi ginen diska horretan, funkia, dantzagarria, gure alde hori ere zabalduz, eta diska oso, zelan esango nuke, rock estiloarekin baina zabala, brillantea eta alaia. Nik uste dut, Euritan Dantzanek diska horrek ekarri zuela Gatiburen ibilbidean dantzagarri puntu hori, ezta? Hasi ginen Euritan Dantzan abestia berak, hori, dantza egiteko, pizkat, nola esan, hori, dantzarako joera pizka bat, ezta? Abesti rockeroak daude, baina gure ibilbidea hasi zen pizka bat ere, pizkat mugitzeko ibil. Azken bat jenta azken bizi, hori da, hombre, diskoa, azken horreko diskoa, jode, horrek abestizek bintu zelako kristoa aukiban, ez da? Eo-eoen hostien, uste dut, azken bat izin zala abesti bateratzaile ez, batze bazen, orduan esatezin eta sentitzen jauzen, ez da? Azken bat behar dela eta azken bizi dela, larkapena oin bebardine da, baina bai sentitzen genduen apurbet esan gurie, jolin, errespetuan dauela apurbet bizitzeko era libre, ez da? Eta, ez izan abenture bat, abesti sunobi ban, jente guzteu bilaken, eta, kolektibo askok hartu bien, eta, jode, apostu izin zaun da, laute handurte ban, koño. Gure azken lana izan zen, salto handi bat egin gendun Euskal Herrian, beti Euskal Herrian grabatzetik kanpora grabatzera joatearekin. Ekoizle lanetara dedikatzen den tipo batekin, esklusivamente ekoizpena egiten duen tipo batekin kontaktatzera iritsi ginen eta gure lana horretan desberdintzen da. Ekoizle baten esku utzi gendun gure lan guztia eta beraren zerbitzura jarri ginen. Eta hori gutxi balitz, Estatu Batuetara joan ginen grabatzera Texasera. Orduan esperientzia guztiz berria guretzako, abestiak tratatzeko eran eta estudioan grabatzeko eran eta salto bat izango nuke izan dela. Bizitzak ez deu atzera egiten eta konturatzen garen eran